Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistara. Iraiak 29 dugu gaurkoan ostirala, San Miguel eguna, egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzu. Arratsaldeon zuri ere, Ainhoa. Arratsaldeon, Arraitz. Baduzu familian norbait, egunanekin jaioa dena? Ez, inork ez. Zu baduzu. Panik bai, baina ez du izena Miguel, eh? Bueno, zer modu zara mazu ostirala? Ondo, ostirala deniz, beti pozik, ez? Asteburuaren esperan, ez da? Bai. Gainera hor, Lizarraldean baduzue musika jaialdia, ez? Bai. Untza eta kaotiko taldeak egongo dira, besteak beste, gaur eta bihar, eta hori bai, asteburuan zerbait egiteko aukera ona. Bai. Primeran, zer diote gaurko efemerideek? Bueno, alde batetik, kultura kontuak eraiki zen oso leku garrantzitsu bat penintsulan eta gero ikusiko dugu zein, eta gero bestalde abentura kontuak ere ikusiko dugu zer gertatu zen. Eta gaurkoan egunkarietan, egia esan ez behar bat izanen da protagonista nagusia. Diario Navarra egunkarian tratu txarren inguruko datu batzuk ematen dituzte, eta esan behar da gainontzeko egunkarietako titularrek ere biltzen dutela Sestaon atzo emakume bat hil egin zutela, eta agia esan albiste txarra pixka talde horretatik, eta bestalde Katalunia dugu protagonista nagusi ia egunkari guztietan. Izan ere ia oso ordu gutxi falta dira erreferenduma ospatzen baldin bada, eta horren inguruko datu pila bat ematen dituzte gaurko azalean. Baina horren aurretik, egunero bezala, has gaitezen efemerideekin. Az gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1874 urtean, Espainiako Valladolid hirian Calderón antzokia ireki zen. Gaur egun penintsulako garrantzitsuenetako bat da, eta izena Calderón de la Barca poeta eta dramaturgoaren omenez jarri zitzaion. Era berean 2003 urtean, David Heppelman, abenturero ingelesak, Ozean Atlantikoa gurutzatu zuen, globoz gurutzatu zuen lehendabiziko pertsonan bihurtu zen. Azter ditzagun gorko lerreburu nagusiak Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, arratsaldeon Arraitz, nagusi dira gaurko eguneko zizkigun lerroburuak. Nafarroako parlamentuak atzera bota du hezkuntzan zerrenda bakarra osatzearen proposamena. PPek eta PSNek babestu dute, ahal dugu eta ezkerra abstenitu egin dira eta geroa baike eta EH Bilduk aurka bozkatu dute. ELA eta Estela sindikatuek masterren arazoaren konponbidea bilatzea eskatu dute hezkuntza departamentuaren aurrean egindako elkarretaratzean. Eta sendagaiak ordaintzeko laguntza berriak urriaren batetik 31ra eska daitezke. 18.000 euro baino gutxiago, 18.000 euro baino gutxiagoko errentak dituztenak dira hauen orduradunak. Eta Iruñako udalak udaltzaingoaren irudi berria aurkeztu du. Modernitatea eta gertutasuna horiek dira udaltzainek herritarrekiko eman nahi duten irudia. Asteburu honetan abiatuko da garaikide zikloa Iturramako Ziribosten, dantza garaikideko eta musikoko bi emanaldiekin. Eta ni denetan okerrenak kritika feministetik egindako arte proiektu Iruña izen eta urriaren 27tik hurrengo otsailaren 4 arte. Eta asteburuan azoka sozialdia sakrarri eta solidarioa izan eta Iruña. Eskerrik asko Aitziberri Iturria eguneko lerroburu nagusien berri emateagatik, orain egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu. Diario Navarra egunkariko lerroburuak hauxe dio, tratu txarrak jasaten dituzten 8 emakumetatik 10 Nafarroan klase ertainekoak dira. Gazteengan bortizkeria igo da eta kezka sortu du datu honek. Biktimen 20% bakarrik joaten da arretagune ofizialetara laguntza eskatzera. Bestalde gaurko argazkiko protagonista Katalunia dugu, nola ez, tentsioa hazi eginda Katalunian,
ikasleen manifestazioa ikusi dezakegu hortxe argazki nagusian, Mosoek ez dituzte hautetsontziak kenduko eta Barne Ministeritzaren ardura izanen da soilik eginkizun hori. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, interneteko arma trafikatzaile handiena Iruñekoa da. Eta bukatzeko Iruñeko beste albiste batekin amaituko dugu, izan ere Iruñeko udaltzaingoak irudi berria izanen du hemendik aurrera eta urdinez joanen dira. Bestelako kontua Diario Noticias egunkarian, lerroburu nagusiak hauxe dio, Artikako gazte bat atxilotu dute arma trafikatzailerik handiena. 24 urteko gaztea duela 2 hilabete atxilotu zuten eta kartzelan dago jadanik. Eraldatu eta ekoitz egiten zituen pistolak eta postaz biheltzen zituen ondoren. Bestalde, gaurkoan Katalunia dugu ere protagonista nagusi argazki handi horretan, Nazio Batuen erakundeak kezka agertu du urriaren batean Rajoyek oinarrizko eskubideak urratu ditzakelakoan. Mosoen lehentasuna, segurtasuna eta elkarbizitza izanen dira. Eta martxa horietako baten argazkia ikusi dezakegu gaurkoan. Bukatzeko bortizkeri matxistaren aurkako paktua egin dute Espainiako Kongresuan. Aurrera egin dezagun gara egunkariarekin, gaurkoan lerroburuak ezbehar baten berri ematen digu, Sestaoko emakume bat labankada zildu bere senarrak, Noelia Noemik 32 urte zituen eta Euskal Herrira etorri zen Kolonbiatik. Senarrak bere buruaz beste egin zuen hilketa eta gero. Bestalde gaurkoan argazkiko protagonista Katalunia dugu, hortxe ikusi ditzakegu suhiltzaileak pankarta handi batez lagunduta, erreferendumak aurrera darrai 48 ordutara, esan bezala atzokoan, suhiltzaileak eta ikasleen mobilizazioak izan ziren protagonista nagusia. Gainera, gaurkoan kronika erreportaia eta hainbat informazio gehiago izanen dira barruko aldean. Bukatzeko beste bi albiste gehiago nabarmenduko ditugu, Rojaban Kurdistango federalismoaren oinarriak jartzen, horren berri ematen digute, eta amaitzeko kirol kontuak Erreala eta Atletik bolada txarrarekin dijoaz Europara. Eta aurrera egin dezagun berria egunkariarekin, lerroburu nagusia hauxe dio eta argazki batez lagunduta beste andre bat hil dute Sestaon. Bere etxean hilda aurkitu dute Noelia Noemi 32 urtekoa. Aurten gizonek hildako 6. emakume Euskal Herritarra da bera. Bestalde, argazkiko protagonistan ere Katalunia dugu gaurkoan, U-bateko erreferendumari babesa agertu dio Eusko Legebiltzarrak, EH Bilduk testua aurkeztu du eta EAJak babestu egin du. Mosoek elkarbizitza lehenetsiko dute igandean epailearen aginduen aurretik. Eta bestalde ikasleen manifestazio jendetsuek bultzada eman diote kanpainari azken egun hauetan. Bukatzeko Nafarroako kontu bat gogoraraziko dizuegu, izan ere UPNek Alduguk eta Ezkerrak atzera bota dute zerrenda bakarra. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herri Erratiko lagunen agerkarira, hezkuntzan zerrenda bakarra egitearen aurka azaldu da parlamentua lehenik, bestalde azoka sozial jasangarri eta solidarioa izanen da asteburu honetan, eta bukatzeko Espainiak 2023rako egin nahi du Nafarroan abiadura handiko trena. Saltzaile lanpostua eskakizunak komunikatzaile ona telefonoz bezeroak lortzeko gaitasuna izatea beharrezkoa da. Ingelera maila ona izan behar du eta ezagutzak alemana eta frantses hizkuntzetan. Lanaldi osorako kontratua eskaintzen zaio interesatua bidali kurrikulunak iuarte@irumol.com elbidera. Jatetxe catering enpresa batek jende aurrean aritzeko langilea behar du, eskaera jaso, kudeatu, ematea agirien kontrola eta informatizazio lanak. Interesatua bidali kurrikulunak hostelerias selekzion zazpi@gmail.com elbidera. Eraikuntza enpresa batek delineatzaile proiektugilea behar du, proiektuen dokumentazio teknikoen kudeaketa, diseinua, kalkuloak, analisiak eta errealizazio lanetarako. 3 urteko esperientzia beharrezkoa da. Ingeniaritza teknikari titulazioare beharrezkoa da. Interesatuak bidali kurrikulunak
rrhhoffers@gmail.com elbidera. Soldatzailea behar da, 3. mailako ofizialeko titulazioarekin, soldeatzen lanak, zerra, radialak, taladro erabiltzen dakiena. Lanaldi osorako kontrato eskaintzen zaio interesatua bidali kurrikulunak rrhhpamplona@ananda.es elbidera. Saltzailea behar da, ilapaindegi produktuak saltzeko gaitasuna duen persona, ilapaindegi kasketak izatea beharrezkoa da, behin-behineko kontrato eskaintzen zaio. Goizeko 9:00tik 6:00 lan egiteko, interesatua bidali kurrikulunak rrhh@absoluk.com elbidera. Elektrizitate mekanika soldatzailea, hidraulika eta pneumatikaz dakien langilea behar da, 6 hilabeterako baina kontratua luzatzeko aukerarekin. Lanaldi osoan 2 txandatan astelehenetik igandera. Soldata gordina urtean 19.556 euro. Lanposturen tokia Arazuri Orkoien. Kurrikuluna bidali patricia@navarpluma.com elbidera. Autofabrikazio enpresa batek edukiera handiko prensa automatikoan eta eskuz lan egiteko persona bat behar du. Lanaldi osoan 3 txandetan, astean 40 ordu. Soldata gordina hilean 1.800 euro. Lanpostuaren tokia Iruña. Kurrikuluna bidali irunaempleo@irunaempleo.com elbidera. Kontu hartzailea behar da Berriobeitiko udalean, lanaldi osorako hasieran 3 hilabeterako baina 6 hilabete arte luzatu daitekena. Informazioa www.berrioplano.es elbidean. Kalitate eta prebentzio eta lan arriskuen teknikaria behar da Iruñan, kurrikulunak bidali ainhoa.zazpe.velasco@navarra.es elbidera. Fitness entrenatzailea behar da Iruñan lan egiteko, goizez eta arratsaldez egunean 6 ordu. Kurrikuluna bidali markapsara@gmail.com elbidera. Garraiolaria banatzailea behar da Iruñerrian, kurrikuluna bidali info@pamplopan.es elbidera. Menpekotasun jendearekin egoteko eta ibilgailu egokituak gidatzeko langile bat behar da Ansoaingo eguneko zentro batean, astean 30 ordu. Hilabetean 816 euroko soldata gordina. Kurrikuluna bidali rrhh@ademna.es elbidera. Marrazketa eta pintura irakaslea behar da, arte ederretan lizentziatua, astean 23 ordu, hilabetean 900 euroko soldata gordina. Kurrikuluna bidali info@masmarco.com elbidera. Kontagailu elektrikoak begiratzeko langile bat behar da, lanaldi osorako goizez, soldata gordina 850 euro gehi produktibitatea. Kurrikuluna bidali ofertas3@navarra.es elbidera. Mantenimendu teknikaria behar da, goi mailako elektrizitate eta fabrikazio mekanikoa ikasketa dituena, lanaldi osorako astelehenetik ostiralera eta larunbata goizetan. Soldata gordina 1.200 euro, kurrikuluna bidali jokin@kafenasa.com elbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com elbidera. Gaurko eta asteburu honetako agenda. Gaur balet eta flamenko ikuskizuna Sara Barasen eskutik. Arratsaldeko 8:00 izango da eta sarrera 40 euro balio du, Baluarte Jauregian. Era berean, asteburu honetan, Beltza Weekend programaren barne, Zentral Cafe antzokian musika beltza entzuteko aukera egonen da arratsaldeko 8:30, sarrera 40 euro. Gaur ere arratsaldeko 5:00 Iruñako Zabalgunean ekitaldi komertziala egonen da, Ensantxe Nuit, doakoa da. Gaur ere arratsaldeko 8:00 Atarrabiako Kulturetxean jai aurreko kontzertua eskainiko da Nafarroako Orkestra Sinfonikoaren eskutik, sarrera 5 euro. Gaur ere Zizur Nagusiko Kulturetxean gaueko 10:00 antzerki musikala egonen da The Primitals izenburuarekin, sarrera 10 euro. Gaur ere gaueko 10:30 La Carbonera Tabernan kontzertua egongo da Correcaminos Rock and Roll banen eskutik, doako sarrera. Bihar Burlatako Kulturetxean musika klasikoko kontzertua egongo da arratsaldeko 8:00, Artearen Lagunak izenburua dauka eta sarrera 3 euro balio du.
Bihar, goizeko 9:00 Nafarroako Beku lantegian Noainen ikastaroa eskainiko da inpresora 3D bat eraikitzen ikasteko. Matrikula 489 eurokoa da, baina inpresora ere prezioaren barne dago. Bihar Gaiarre antzokian arratsaldeko 7:00 El Coleccionista de Recuerdos izenburuarekin magia ikuskizuna ikusteko aukera egongo da. Arratsaldeko 7:00 eta 15 euroko sarrerarekin. Igandean, goizeko 10:00 Olondoko erreferentziako zentro historikotik bisita gidatua aterako da Eugiko arma lantegi zarra ezagutzeko, doako sarrera. Iruñerriko udalerrietako berriak ezagutzeko unea iritsi da Larraitzen eskutik. Irailaren 29 dugu gaurkoan, ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Udaltzaingoak irudi berria estreinatuko du hurbiltasuna azpimarratu nahi duen diseinu batekin, kidegoan ezarritako zerbitzu publiko eta hurbiltasun eredu berriarekin bat egiteko. Bestalde, asteburu honetan abiatuko da garaikide zikloa Iturramako Zibiboxean, dantza garaikideko eta musikako 2 emanaldirekin. Ostiralean, Ertza Dantza konpainiak Ariak lana taularatuko du eta larunbatean berriz Mursego eta Amorante musikariek Vampiro Maitaleak kontzertua emanen dute. Kontu gehiago Iruña aldean, Iruñeko udalak birrintzaile bat erosiko du, kimatu eta gero sortzen diren hondakinak berrerabiltzeko. Osotara, 31.975 euro erabiliko dira horretan. Eta bestalde, Europako Fiesta proiektuaren bidez, Iruñean 200.000 kilovatio energia aurrezten da eta 50 tona CO2 saihesten dira. Eta Iruñeko udalak lehen aldiz emakumeentzako hiri txirrindularitza ikastaroa antolatu du, goizeko 10:30 hasiko da gaur. Eta Ensantxelanuit festa antolatu dute gaurko zabalguneko dendariek, gau arte irekiko dituzte dendak eta ekimen desberdinak antolatu dituzte. Eta Iruñeko udalak trinketearen espazio batzuk utziko dizkie Asbona eta Mendillorriko Saskibaloi klubari. Aurrera egin dezagun oraingoan atarrabiarekin ostiralero egiten dugun bezala. Deialdia Antxo 6. Jakintxoa Nafarroako ikerketa beka 2017 dagokionez, eskaerak eta gainerako agiriak aurkezteko epea 2007ko urriaren 31an bukatuko da. Bestalde, umorea, barrea eta emozioak tailerra doakoa izanen duzue, eta emakumeentzat naiz gizonezkoentzat izanen da izena 012an eman behar da irailaren 25etik urriaren 17ra. Beste tailer batekin aurrera eginen dugu, artearen bidea sormena jendea alduntzeko tresna, doakoa izanen da hau ere eta izen emateari dagokionez 012 telefonoan irailaren 25etik urriaren 17ra. Bestalde, Mindfulness ikastaroa jarri da abian emakumeentzat 012 telefonoan izen ematea irailaren 15etik urriaren 6ra. Eta bestalde, etxebizitza arloko aholkularitza zerbitzua abian da, bulegoa udaletxean kokatuko da eta zabalik egonen da hil bakoitzeko azken ostiralean goizeko 9:00 eguerdiko ordu batera. Eta bukatzeko joan gaitezen Zizur Nagusi aldera, establezimenduetako errotuluetan euskara erabiltzeko diru laguntza deialdia banatuko du udalak. Eta beste deialdi batekin bukatuko dugu, izan ere euskara ikasteko diru laguntzak ere eskainiko dituzte 2016-17 ikasturtean.